guztiak poza emateu. Gaurko negoaldia ikusi eta zuetan horretxetik atea eta hone etortzeko gogu izatea bastante indezue. Gusto gotokin aldapik ez tali izaten da, hola izango. Bueno, gaur gaba, bagizue, janok urteko gabik eharrena, olentzeko entzako eta marido mekin entzako, ala da. Urteko gaurik onena, familia juntatu, eta urtean pasadan, urtean zehar izan dien gora berai, astinduat eman da, bazkaldu apaldu erkita, mutura ondo behotuta eguen horretu itzitia gaina. Asko ze, oskortu gabe. Bale, hoi izan da, oain umetxoak umiak baitia gaurko izar, hok ametxetan, bi irun lehenuotik hor daude gaxuak eta. Belo, hokin zeatuko dugu, segiko dugu. Eta oain bi enkargu eman dio, bi kantatu hemen ditu lata, bueno, asmatzen dugu. Eta espadeu asmatzen barketu, ikasi betorri gata. Mila eta hogeita laua amaierara iristen, gure ohitura mantentzeko asmoz kantura horiek eraiten. Elkartasunez jarrai dezagun arteak inoiz ez izten, kultura eta herri ohiturak zu berriarekin pizten. Neria oinbestian atatzen. Orentzero kamarido ningin, ohiturarekin jarraitu, baina herria gogotsu eta indar batez behar gaitu. Datorren adek energi berriz, aniztasunekin biaplaitu, eskuak hartu eta elkarri zainduz, urtea alai argentu. Eskerrik asko berriro, esan biharko dugu, gaurko eguna hola izanik, hau antolatzen saiatu dian nahi da, eskerra eman berkoizkau, naizta tarteka pixka eta sarritu eta ibili, baina, bueno, pasakoa haude, nahiko dugu. Bueno, baina uniak jarrituko dugu, poliki.